Esan zure izena eta bizena? Ilargi Elkoro. Ilargi Elkoro, zenbat urte dituzu? 7. 7, oso ongi. Zure izena? Irati. Irati, oso ongi. Zenbat urte dituzu Irati? 7. Ke guai, 7. Nik ere baditut 7. Egia alda, Ilargi, eskola bukatzen denean, klaseak eta dena oso triste jartzen zarela. Pues. Pozik ez da? Bai. Bai. Irati, haunditan zer gustatuko litzaizuke izatea? Eske, pentsatu dut, Bai. baina dekote zainbeste ideia ez Ai ba, bota Ez ideia dutela. bat. Ni jakiteko, horrela. zientzialaria. Ke guai zientzialaria, ostras. Aizu Ilargi, meriendatzeko txokolate dagoenean beti goze altzara? Bai, Bai. Eta txopet dagoenean? ez da gustetan. Ez zaizu gustatzen. Eta pate gustatzen zaizu? Ez. Ez dare, txokolate bai. Bai, Bai. Eskolara egunero etortzera zuretzat Irati zer da, divertigarria, ala nekagarria da. eske ez dazte gustetan etortza egun guztietan. Claro. Egin barko genuke igual astelena bai, asteartea ez. Astezkena bai, osteguna ez, eta ostirala bai. Zer iduritzen zaizu horrela? Bai. Maravilla. Egia alda behin zure aita lo zegoela, horrela lo, kriston zurrunka egiten. Bai. Eta bebai Eta botatzen deus katuak, puskerrak. zer barkatu? Bebai botatzen deus puskerrak. Lo dagoela. Zurrunka egin eta gaina puzkerrek botatzen ditu. Bai. Eta zu botatzen dituzu, Ilargi? Bai, monu guztia. Nik ez ditut botatzen. Bai. Ez. Bai. Bai. Zer da gehiena gustatzen zaizuna jatea, Irati? Dekote asko. Baina bat horrela esaten duzuna, ua, ke guai! Nire aitaren sopa. Aitaren sopa! Aitak egiten du sopa? Bai, eta ama baina gurtetan dazte gehiago aitaren. Aitana, claro, aitaren sopa. Gurasoek erosten duten arropa guztia polita alda? Batzuk ez. Ez. Adibidez, badago zerbait ez zaizuna gustatu? Bai. Bai, zer? Soineko bat. Soineko bat. Eta zuk zer esan zenun? Ai, ze polita! Gezurra esan zenun? Ez. Ez. Igual gezur txikin bat bota zenun. Bueno. Bai, ama pozik egoteko. Bai, bazen, bueno. Claro. Zu balakizu zer diren estralurtarrak. Inoiz hitz egin alduzu norbaitekin. Ez. Gustatuko litzaizuke hitz egitea norbaitekin. Bai. Bai, nik bat ezagutzen dut, Benantzio. Igual, hemen egon daiteke. Saiatuko gara, ikuste hemen dagoen bai ala ez? Bale. Begira, deitu ingo diogu Benantziori, bale? Hortarako egin maldugu. Jarri horrela begiak itxi, pio, begiak itxi, eta nik deituko diot Benantziori. Benantzio, hemen bat zaude, turutaio. Benantzio, hemen dago. Benantzio, Irati haunditan zientzialaria izango da, bai soinu bat, bi ez. Ja, jazta, ja. Entzun alduzu, Benantzio dago hemen, eta esan du zientzialari izango zarela. Begira zer dudan Ilargi, begira. Irati, begira zer dudan.